Behin lagun batzuk gonbidatuta, ohetik atera gabe pasatu zutela asteburua Labolen. Bezperan, enoteka batean oparirako ardua aukeratzen egonda, eta ez zuela ongi hartu afaritarako jaitsi ziren iluntze batean lagunak. Ordurako afaritan ari, Espainiarren zuhurtasunaz zuzurlaka hastea. Elikagai guztiak ensalada jartzen zituela, oso txukun eta zehaztasunez egiten zuela laborategian ariko baliz bezala. Eta oharkabetzen zen aldiro berak lotsa ematen ziolako. Eskutuan pilatzen zituen barruko zurian garbitzen zizkiola, debekatua zion arren. Ezer gutxi gehiago, agian aurpegiera ere ez luke gogoan izango ez balitz liburu baten horri artean haren argazki bat gordea duelako. Nekez aurki lezake inork hor. Liburua Barbarak oparitu zion eta Amon Amur Bask du idatzia lehendabiziko orrialdean. Datarik gabe, argazkiaren atzealdean bai. 72 irakur liteke, besterik ez. Gutunen bat idatzi zion berak erantzun ez, eta gorde ez zuena. Zinez da ederra, edo hori iruditzen zaio behintzat. Heziketaroa amaitu zenean, besterik gabe despeditu zen. Etxera itzultzeko ordua iritsi zitzaio.